Elburu da da askunde ekonomiko jasangarria bultzatzea eta justizia soziala bermatzea. Oinarrizko bi kontzertu horiek elkarri lotuak daude eta reforma fiskalaren bidez indartu behar dira. Esparro horretan, sozialisten jarrera esaldi batean lagu bilduko dut. Gehien duenak gehien ordaintzea eta gehien behar duenak gehien jasotzea. Beharrezkoa da, zergen progresibitatea berrikustea, eta pandemien ezarri ziren elkartasun zergen hausnarketa. Errenta basuenan, zama, retxiko duten zergen alde egin behar da. Gazteak, etxe bizitza eskuratzeko aukera, izan dezaten fiskalitate berdea bultzatzeko eta enpileguaren sorrera areagotzeko. Erreforma fiskalaren helburua da, zerbitzu publiko sendo batzuetarako behar diren baliabideak bermatzea. Erreforma honek, jakina, alik eta doztasuna hundiena beharko du kanbera honetan.